atera gabe hainbeste urte iragan eta gero ihes egitea erabaki nuenean, eninduen horta beste Zortxeetako leloak eta zuen eskuak zabaltzen dizkiezue. Soriak laudatu egiten dituzue. Lausen bururikoa irikatzen dizkiezue. Baina soriak Eure zutatetik, inoiz atera gabe hainbeste urte iragan eta ihes egitea erabaki nuenean, eninduen hortara beste erabaki esperantza. Soriak laudatu egiten